Oraingoan. Presioa areagotu eginda, bideo berriek aurrea eginala, herriaren defendatzaileekin edo Europako Kontseiluaren txosten berriek eta kazetaritzako informazio berriek argi eta garbi kontraesanean jarri dituztelako Marlaskak bere hitzaldi luzeetan eman dituen bertsioak. Nazioarteko hainbat komunikabidek egindako ikerketa baten arabera, gutxienez migratzaile bat hil zen Espainiako lurretan joan den ekainaren 24ko Melillako tragedian. Horrek zalantzan jartzen du Fernando Grande Marlaska barne ministroaren bertsio ofiziala. Eta gurera itzulita, ekonomia alorrean 9. greba eguna da gaurkoa Bizkaiko metalgintzan eta langileek ertzaintza aldatu zaiela salatu dute. Hego Euribe eskualdean ari dira gaur, Ormazabal enpresaren atarian bereziki sindikatuen arabera metalgintzako hitzarmena blokeatzen duten enpresetako bat da hori, enpresa burua Feben patronalaren buruetako bat ere badelako. Enpresaren atarian gogor oldartu da ertzaintza, piketeen aurka, pertsona bat erretitu dute, baina dagoeneko aske gelditu da eta gutxienez laurebalari ospitalean hartatu behar izan dituzte. Hitzarmenaren negoziazioaren testuinguruan ari dira greba egiten, ostiralera bitartean eta oraindik ez dute bilerarik adostu sindikatuek eta patronalak. Hego Euskal Herriko pentsioak azken 3 hamarkadetan ikusi gabeko igoera bat izango dute 2023 urtearen hasieran. 8,5% igoko dira batazbesteko inflazioaren ondorioz. Batazbesteko pentsioa horrela 115 euro handituko da eta erretiratuena 128 euro. Eta osasungintzan ere protestak, sindikatuek manifestazioa egingo dute basurtun bihotzeko kirurgia ixtearen kontra. Zatze, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek eskatuko diote Osakidetzari helegiterik ez aurkezteko erabakia eteten duen ebazpen judizialari. Eta gaiz aldatuta, sexu indarkeriagatik kondenatutakoen zigorrak kasuan kasu arintzea babestu du Espainiako Auzitegi Gorenak. Espainiako Auzitegi Gorenak soilik baietz da baietz legearen gaineko interpretazioa egiten duen lehen aldia da hau,
Araua urriaren 7an indarrean sartu zenez geroztik. Euskal Herrian interpretazio kontrajarriak egin dituzte auzitegiek orain arte, atzo, Nafarroako auzitegiak iragarri zuen sexu indarkeriagatiko sententziak ez dituztela berrikusiko, ez da zigorrak murriztuko ere, soilik baietz da baietz legearen parametro bertsuetan baldin badaude. Aurreko astean berriz, Bizkaiko probintzia auzitegiak erabaki zuen legeak eragina izan dezakeen espediente guztiak banan-banan berrikusiko dituela. Gipuzkoako probintzia auzitegiak etzi erabakiko du auziaz. Jake Zabe berri zenduzten bart gauean 92 urte zituela. Ipar Euskal Herrian pertsonaia ezaguna izan da, bai politikoan, bai kultura arloan izan duen jardunagatik. Mugimendu abertzalearen bultzatzaile eta erreferente nagusienetako bat izan da urteetan, abertzaleen batasuneko bozeramaile, hainbat aldizkariaren zuzendari eta Oldarra dantzataldearen buru izan zen besteak beste. Pas mal de choses là-dedans. Faudrait que vous coupiez là, parce que c'est long. Gai aldatuta, Uema udalerria Euskaldunen mankomunitateko 90. udalerria bihurtuko da Hernani. Udalbiltzak aldeko 19 eta 2 abstentzioekin onartu du erabakia. Oraintsu arte, Hernanik ez zituen mankomunitateko kide izateko baldintzak betetzen, baina Eustaten azken datuen arabera, egun herritarren 70% Euskaldunak dira. Eta Durangoko Plateruena kanfe-antzokiak berriz irekiko ditu ateak 2023an. Kudeaketa publiko eta komunitarioa izango du Plateruena berriak. Udalarena izango da, baina herritar talde batekin batera kultur mahaia antolatu batek gidatiko du haren jarduna. 313.000 euroko aurrekontua izango du lehen urterako eta martxoaren 3an hasiko du martxa berria, naiz eta aurretik Durangoko azoka egunetan lehenik eta gabonetan ondoren kultur ekitaldi batzuk ere antolatu dituzten. Plateruena Euskal Kulturgintzaren plaza garrantzitsua izan da urte luzez, eta itxi zenetik Durangarrok eta Euskal Herritarrok hutsune handia sentitu du. Plateruenaren eskaintza soziala eta kulturala bere gain hartzen ditu. Horregaitik, Plateruena Durangoko udalaren kultur baliabide eta proiektu izatera pasatzen da. Gabonetan, programazio xume bat egingo dugu, eta martxotik aurrera hasiko da Plateruenaren ibilbide berria. Martxoaren 3tik aurrera hain zuzen ben.
Eta atzera kontaketa hasita dagoeneko, astebete barru bueltan izango da Durangoko azoka. Aurtengoa 57. edizioa izango da, topaguneak ohiko formatua berreskuratuta itzuliko da gainera, pandemiak markatutako 2 urte berezien ostean. Aurtengo egitaraua eta berritasun guztiak azalduko dizkigu Izaskun Eiakuriagak, Gerediaga elkarteko komunikazio arduraduna da bera. Eguerdion, Izaskun? Eguerdion, danori bai. Beno, kultura estanda ekarriko du Durangoko azokak aurten, ezta? Leloari jarrituta. Zer dakar aurtengoak? Aurtengoak normaltasuna ekarriko dauala pentsetan dugu. 980 nobedade, disko, liburu, aldizkari eta bestelako euskarri batzuetan, eta bertara Durangora urreratu gura direnentzako 250-tik gora ekitaldi. Liburu aurkezpen, disko aurkezpen, ikusentzunezko, familientzako ekitaldiak edota arte eszenikoetako ekitaldiak bebai. Beraz, nik uste dut estenda zentzu guztietan egingo dagoela aurtengo azokak eta ia guraldiak laguntzen deuskun horretan. Bai, ea dena den egitarau zabala, esan duzun bezala, eta pandemiak utzitako gauzen artean azoka online dendaki iraungo du aurten ere bai, baina garrantzitsuena aipatu duzun bezala, ohiko formatua izango dela nagusi berriro. Bai, guk aurrez aurreko azokaren alde egiten dugu eta apustua gurea hori da, jentea Durangora erakartea. Horretara begira, esango dutzuet, 2019an, pandemia aurretik indarrean egon zan autobus zerbitzua, doako autobus zerbitzua, lanzadera, hori barriro martxan egongo dela, batez be, aparkatzeko eta arazoak daukien jenteentzako. Eta pandemiak utzitakoetatik, online denda indarrean egongo da urten be, abenduaren 7tik 10 egia da gaur-gaurkoz katalogo guztia ikusgai dagoala gure webgunean, eta jentea online erostekotan bada, katalogo horretan dagoaneko nahi gurako leuken liburu edo diskori aurkitu leikela informazioa dagoaneko sarean kontsultagarri badagoala. Hori batetik online salmenta beraz abenduaren 7tik 10 eta gero behin azoka amaitutakoan pandemiak itxi deuskun beste egitasmo bat, beste azokaren hanka bat be martxan ipiniko da, hau da, Sunon handa. Euskal Herriko 132 liburu saltokitan Durangoko azokan nobedade diranak aurkitzeko aukerea dago, saltokitan bertan espadauki ere eskuragarri izateko bitartekari lanak egingo ditugu guk Durangoko azokatik, eta esan aurten nobedade modura, kanpaina horretan, azoka osteko kanpaina horretan, 55 liburu aurkezpen antolatu duguzela Euskal Herriko beste horren beste liburu saltokitan. Horixe egitarauaren aldetik eta xehetasunen aldetik, imaginatzen dugu, pandemia tarteko ere, gogotsu izango zaretela azoka hasteko. Zer nolako erantzuna espero duzu herritarren partetik ere? Nik uste dut ona izango dela. Antolakuntzatik behintzat ona izan daiten eta jenteak gozatu dagian dana daukagu prest, edo prestatzen gabiltza, azken orduko prestakizunetan gagozalako. Eta sortzaileen aldetik eta partaideen aldetik, hau da, diskoetxe, argitaletxe, herri mugimenduetako elkarte eta guztien aldetipe, gogo handia ikusten da. Nik uste dut lan handia egin dutela danepe, Durangoko azokara euren etxeetatik onena ekarteko, beraz, bakarrik faltaiakuna da, estanda egin daiela azokak eta danok be azoka on bat eukidagigula. Bisitari modura eta saltzaile modura beba izazkenean, azoka bat topaleku handi bata, baina ez da eguna aztu, askok eta askok azoka hau oso garrantzitsu daukiela urtean zehar bizi irauteko be. Ala izan dadila, esan dugu, astebete eskaz falta da, atzera kontaketa dagoeneko eta pilak kargatuta ere. Eskerrik asko Izaskun gurean izategatik. Eta gaiz aldatuta, trantsizio berdearen, digitalizazioaren edota egungo aldaketa demografiko eta sozialaren erronkei buruz hausnartzea eta esperimentatzea da etorkizuna eraikiz kongresuaren helburua. 2. edizioa egiten ari da Tabakaleran eta programa akademiko eta zientifikoa, gaztentzako divulgazio ekitaldiak eta herritarrentzako hitzaldi eta tailerrak ditu besteak beste. Udane Arbeo.
Etorkizuna eraikiz kongresuaren bigarren edizioa da. Honakoa eta bertan trantsizio berdearen, digitalizazioaren edota gaur egungo aldaketa sozial eta demografikoen inguruan hausnartzeko tokia izango dute. 7 egun iraungo ditu, iragan ostegunetik hasita ostegun honetara bitartean, eta momentu horretan Tabakalera erreferentziazko gune bilakatu dute. Besteak beste programa zabala antolatu dute eta besteak beste herritarrei zuzendutako hitzaldiak, gazteei bideratutako ekitaldiak edota erakusketa iraunkorra izango dira ikusteko aukera. Hemen atzean ikusi dezakezu erakusketa hori. Etorkizuna eraikiz kongres ekimenaren bigarren edizio egiten ari dira Tabakaleran, Donostian, azaroaren 24tik 30. 7 egunez Tabakalera erreferentziazko gune bihurtu dute trantsizio berdearen, digitalizazioaren edo gaur egungo aldaketa demografiko eta sozialen erronkei buruz hausnartzeko eta esperimentatzeko. Kongresua bera Tabakalerako hainbat gune bereizitan egiten ari dira. Erakusketa gunean, zentroaren plazan, prisman eta patio aretoan. Erakusketa aretoan esposizio iraunkor bat jarri dute etorkizuna eraikizek egindako ibilbidea eta erdietsi diren lorpenak jasotzen dituena. Ekitaldiak irauten duen 7 egunetan egongo dena ikusgai. Erakusketa 4 esparrutan banatu dute. Lehenengo atalean trantsizio energetiko eta klimatikoa lantzen dute, bigarrenean berriz trantsizio teknologiko eta digitala, hirugarrena jorratzen du trantsizio sozial eta sanitaria, eta laugarrenak eta azkenak lankidetzazko gobernantza. Alde batetik dago ardatz teknologikoa, adibidez mobil bezalako referentzia zentroa egiten ari den lana erakutsi ahal izateko, bestalde batetik adin berri bezalako referentzia zentro batean egiten ari den lana ikusteko aukera dugu, eta gero hain zuzen ere etorkizunarekin garatzen ari garen hainbat eta hainbat proiektu ikusi ahal izango dira hain zuzen ere hor ikusten duzuen erakusketa gune horretan. Etorkizuna eraikiz programaren baitan, lankidetzazko gobernantzaren eskutik 125 herritarren proiektu berritzaile jarri dira martxan 200 eragileren partaidetzarekin. 26 proiektu esperimental eta 11 erreferentziazko zentro eta estrategia. Azken horiek elkarlanerako bideak zabaldu dituzte zibersegurtasuna, zahartzaro osasuntsua, mugikortasun berria, euskara, aldaketa klimatikoa, gastronomiaren digitalizazioa, kuantika, terapia aurreratuak eta berrikuntza sozialaren alorretan. Hain justu Tabakalerako erakusketan proiektu horien inguruko lagina jarri dituzte erakusleio. Guztion Sanferminak ekimena aurkeztu dute aurtengo Sanferminetan izandako jazarpen eta errepresioa salatzeko. Aurtengo Sanferminetan izandako debekuak, isunak, atxiloketak eta jazarpena salatzeko hain zuzen ere sortu da egitasmoa, irundarren arteko elkarbizitzaren alde egiteko ekimena. Mahai gainean jartzeko udalak kontatu nahi digun Sanferminen errelatoaren gainean beste errelato bat uste dugulako Sanferminen balorazioa etzela izan bat ere positiboa. Horren aurrean guk aldarrekatu nahi duguna da 2023ko Sanferminak antolatzen hasi diren honetan beharrezkoa dela guztion Sanfermin batzuk aldarrikatzea, guztiontzako espazioa egongo den Sanfermin batzuk Eta beste kontu batzuk ere, Frantziako eskuin muturraren presioaren menegin eta mailoko antifasista bat saltokietatik eta webguneko katalogotik erretiratzea erabaki du FNAC saltoki kateak. Polizia Nazionaleko komisarioen sindikatuak eta Lepenen alderdiko hainbat hautetzik sare sozialetan argitaratutako mezuen ostean mailokoa erretiratzea erabaki du kateak. Bestalde, arrazakeria bultzatzen duten liburuak saltzen jarraitzea egotzi diote antifasistek konpainiari.
Abenduaren 3an pilotako euskal selekzioaren aldeko eguna prestatu dute Makeako herrian. Helburua euskal selekzioaren aldeko mugimendua azkartzea da. Utzi dezatela inposaketaren bidea eta errespeta dezatela kolektiboki, nazionodura eta individualki euskal pilotarek gisa dagokigun eskubidea eta behingoz onak dezatela Euskal Pilota Federazioa bazkide gisa beste nazio bat bezala. Munduko pilota batzarrari eta Euskal Pilota Federazioei eskatzen diegu jarrai dezatela egoera honi irtenbide bat aurkitzeko lanean eta har ditzatela helburuak lortzeko bidean behar diren erabakia. Eta amaitzeko duela 4 hamarkada baino gehiago, 1980 sortu zen Kurrika hastapenetako irudi horiekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara. Eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan, emakumeekin elkarteko presidentea eta lehendakari ordearekin izango gara, Miren Lauzirika eta Izaskun Rama zuzen ere orain arte. Lehenengo korrika zen hura, eta denontza zen abenture izugarri bat, nola aterako zen Euskal Herri guztian, herriz herri, eta deno gorrola gamintzen. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari, bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Batzu dira euskaldunak besteak euskaldun gai, hizkuntzaren jatorria ez duguna galdu nahi. Odoletik baino hortik gara gehiago anai, guk ere bai, zuk ere bai, esan euskarari bai. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Izan duzu Euskal Herrian intelektual eragingarriena edo nagusia bertsolaria dela. Ze zentzutan? Bi gauzetan. Gizakiak, isla eta itzalik gabeak, zukutuko dizkizute barruak, zuke aiatan beraiena. Azaltzen doa garesti, saltzen da merkatu zurian, begi bakarren erreinuan, daltonikoen miseria. Olegarriz, vampiroak arimaxukatzen, vampiroak olegarriz, vampiroak arimaxukatzen, vampiroak. Nire
lapurkorra elkartu nahian bizirauteko gogo eta izia adorea bider kainetan agian Eta egunero bezala, eguneko elkarrizketariatea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan emakumeekin egitasmoari buruz hitz egingo dugu hain zuzen ere emakume ekintzaien premiak azaleratzen dituen manifestu bat aurkeztu berri dute erako Donostian, horri buruz luze arituko gara, eta baita ere dokumentuan aipatzen duten herrialde berdintzaileago, kohesionatuago, lehiakorrago eta jasangarriagoa erakitzeko eskaerari buruz, hain zuzen ere emakume ekintzaileei buruz arituko gara ordu erdi honetan, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Itaskun Rama, eguerdion, lehendakari ordea, eta baita ere Miren Lauzirika presidentea, eguerdion. Bueno, nondik sortzen da? Zein beharretatik sortzen da emakumeekin? Emakumeekin sortu zen, alde batetik emakume ekintzaileak guk bagenituela alderdi batzuk ikusita, beldurrak eta horrelako barne muga batzuk ez genituela identifikatzen, haien nondik norakoa, eta nahi genuen emakumeon artean hitz egin, eta konturatu nora arte generoaren pisuak horretan oztopo bilakatzen ziren. Eta bestalde ere, sortzaileetako batzuek ere lagundu izan dute beste persona ekintzaileei enpresa sortzerako orduan, eta hor ikusi zituzten alde desberdinkeriak edo ez bakarrik desberdintasunak, baizik eta desberdinkeria batzuk emakume eta gizonen artean. Eta bi behar horiek begiratuta horri ikusi zen, zegoela hor utxune bat, genero ikuspegia txertatu behar zela ekintzailetzan. Izan ere, nolako da, enpresaren mundua ez, emakumeentzat? Tradizionalki gizonena izan da, enpresa mundua. Egia da, apurka-apurka gauzak aldatzen ari direla. Baina, azkenean, enpresa ereduaren narratiban eta ekintzailitzaren narratiban oraindik gero eta diru gehiago lortzen baduzu hobeto, gero eta handiagoa egiten baduzu enpresa hobeto, eta orduan, olako gauzak oraindik ikusten ditugu, ezta. Egia da ekintzailearen perfila edo saltzen digutena azkenean dirua lortzearena edo ordutegi malguak izatea, beti hori 24 ordu 7 egun egotea lanean, eta olako gauzek esaten direla oraindik, ez da. Noski, diskurtso horiek bat egiten dute ez, edo talka egiten dute genero ikuspuntuarekin, zaintzaren alorrarekin, eta luze batekin ez ez. Genero ikuspegia txertatzearen beharra aipatu duzu lehentxeago ere, ekintzailetzan, hain zuzen ere, nolako eragina du genero ikuspuntuak ekintzailetzan? Alde batetik, ez gaituzte zitu.
ekintzaile izatera emakume hori. Ez gaituzte ezitu. Bai ipuinetan, pelikuletan, imaginario guzti horretan ez dago emakume ekintzaileen figura asko edo anitzak. Eta horrek baita ere barnetik faltan botatzen ditugu hor erreferenteak edo ereduak, ez dago eredurik, ez da? Bai, adibidez, gizarte arloan zelan sozializatu gaituzte emakumeei, gero, konformismoan ibiltzeko, ekimenik ez izateko, eta, gero gauza horiek guztiak gure ekintzailetza prozesuan eragin handia dauka. Ez dakite, autokonfiantza lantzeko ere hori oso garrantzitsua da. Baina pizkanaka behintzat aldatzen ari da hori, nola ikusten duzue? Aldatzen ari da, eta baita ere feminismoak azkenengo urteetan eman dituen aurrera pausoei esker, egia da, gaur egun behintzat ulertu egiten dela nolabait genero ikuspegi horrek ere eragina daukala ez bakarrik bestelako alorretan, baizik eta ekintzailetzan ere, ematen du ekintzailetza nola zuk zeuk asmatu dezakezun zure lana, zuk zeuk jarri zure lan baldintzak, ematen du hor lurralde guztiz libre bat dela, non hor zuk egin dezakezun zuk nahi duzuna, ezta? Baina gero esperientziak eta datuek esaten dute nolabait hor badaudela bai barne mugak eta bai kanpo mugak ere. Bai bankuek jartzen dituzten oztopoak edo galderak emakume hori egiten dizkigutenak, ez da, konfiantza falta gure inguruan ez dago hainbesteko konfiantzarik edo badaude hor aurreiritziak nolabait. Zer nolakoak dira aurreiritzi horiek aipatu duzu, ez da? Bankuetan edo emakume izateagatik agian gizonezkoei egiten ez dizkieten galdera eta iruzkinak jasan behar dituzuela, zer nolakoak izaten dira? Bai, azkenean da, kuestionatzea nolabait gure figura ematen du gure ekintzailetza izan behar dela gizonaren soldatarekiko laguntza txiki bat, ero dela zer jostagarria edo nolabait ez dela serio hartzen. Hori bai konturatzen gara, hori oraindik ere gertatzen dela, ez gaituztela aintzat hartzen edo ez dutela hain serio hartzen azkenean aurreiritzi horiek eta estereotipo horiek oraindik ere existitzen direlako, ez da? Eta ematen du, gizona izan behar dela, etxera dirua eramaten duen hori eta gu egon behar garela hor horren inguruan orbitatzen, ez da? Eta, bai, oraindik ere existitzen da aurreiritzi pila bat. Horiek aurreiritziak proiektua hasi baino lehentxeago, baina behin proiektua martxan jarrita, zenolako oztopoei aurre egin behar izaten dizkiote emakume ekintzaileek? Gu emakumeekin elkartean asko egiten dugu lan alde horretan eta saiatzen gara bakoitzak bere eredua sortzea, bere lidergo estiloa eraikitzea edo merkataritza ekimenak lantzea. Ez ditugu beste eredu edo tradizionalean manden eredua hartu behar, ezta bakoitzak berea eraiki behar du. Esango zenukete gaur egun alde handia dagoela, zenolako proiektuak, zenolako ideiak sortzen dituzten gizonezkoek eta emakumezkoek ekintzailetzan? Ideiak eta aniztasuna badago, baina egia da, aurtengo datuetan, ja ikusten dugu Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako datuetan kopuruan, nahiko datu parekatuak daudela. Baina oraindik ere desberdintasunak daudela, eta adibidez, ez dakite daturen matearren, gizonek enpresa bat martxan jartzerakoan, 30.000 euro dute enpresa jartzeko, eta emakumeok 16.000. Orduan hor ja ikusten dugu hasieratik desberdintasun handia dagoela. Besterik gabe, bai egia da, ematen dela horrelako parekotasunaren irudi bat, baina baita ere, zertarako parekotasun hori portzentaian bada, baina gero,
diru kopuruan gu ez baldin badaude baldintza berdinetan edo irabaziak ez baldin badira berdinak, baina baita ere ez baldin baditugu datuak horren inguruan zaila izango da oztopo horiei aurre egitea, ez da. Aipatzen duzu, ez da, lehen inbertsiorako kantitateak ere desberdinak direla, nondik etorri daiteke hori izan ere, soldatarrakala egon badago horretik ez, agian izan daiteke horren ondorioetako bat? Ziurrenik, ze haiek garapen ekonomirako tresna gehiago dituzte eta diru gehiago daukate, baina soldatarrakala gertatzen da kanpoan egiten baduzu lan, baina uste dugu ere autonomoentzat eta ekintzaileentzat ere hor dagoela soldatarrakala. Ez da eteten, ez? Ez da eteten arrakala hori ekintzailetzarekin ere? Ez, gainera da hori egin dugun eskaera bat gure manifestuan. Euskal Administrazioari eskatu diogu, hori datu horiek jakin nahi ditugula, jakin nahi dugu zenbat kotizatzen duen emakume ekintzaile bat, eta zenbat fakturatzen duen, eta zenbat fakturatzen duen gizon bat. Hori jakin nahi dugu. Kota espezifiko bat, ez, da eskatzen duzuena ere emakumeentzat? Ez hainbeste emakume guztiontzat, berez, ez hori, baizik eta adibidez zaintza karga horretan soreka bat baldin badago etxe barruan, eta zaintza karga hori emakume ekintzaile batek jasaten badu, hori nolabait gerora bere lan garapenean, bere enpresaren garapenean influentzia aukiko du, bai ala bai. Orduan eskatzen duguna da, hori kontutan hartzea, eta izan daiteke kuota espezifiko baten bitartez edo bestelako neurri positibo baten bitartez, baina bai egia da, emakume ekintzaile batek bere bidean oraindik ere, ez bakarrik soldatapekoen artean, emakume ekintzaileen artean oraindik ere zaintza karga hori ez dago ondo banatuta. Emakume eta gizonen artean. Orduan horrek eragina baldin badauka eta hori zuzentzen den bitartean behar dira emakume horiek hurrengo urteetan pobrezian ez sartzeko nolabaiteko mekanismo batzu jarri behar dira, ez da neurri positiboak nolabait. Zaintzaz ari garela, zenbaterainoko eragina du zaintza karga izateak ekintzailetza proiektu bat aurrera eraman nahi denean? Adibidez, ordutegiaren malgutasuna, hori kontuz ibili bat gara. Azkenean gure ordutegiak askotan, zaintza kargak ditugunean, eskolako ordutegiak betetzen dira. Orduan, horre askotan ez daukagu hainbeste denbora gauzak edo proiektu berriak aurrera eramateko, edo zuk nahi duzun denbora guztia horre jartzeko. Hor bat dago desberdinkeria handi bat, eta da, gizon hori nabilitze egiten orokorrean, kasu partikularrak dira, baina orokorrean bai egia da, badagoela sinismen bat, gizon batek martxan jartzen badu bere enpresa, orduan, utzi behar zaio denpora, espazioa eta errekurso ekonomikoak hori aurrera egiteko, bai? Eta emakume batek egiten baditu aurrera pausoak enpresa bat egiteko, horrek esan nahi du denpora gehiago daukala eta konziliatzeko balio duela, baina konziliazioa korresponsabilidadea gabe, ez da ezer, eta berriz ere jartzea gu karga horren ardurapean, eta horrek bai dauka eragin pila bat. Genero rolak eta horre iritsiak guztiz islatzen direla ekintzailetzan ere, ez da? Bai, azkenean gizartean daude sartuta hainbat alorretan eta, klaro. Dena den, baita ere gainera, aipatu duzu, ez da, emakume ekintzaileak zailtasunak dituztela batzuetan diru laguntzak eskatzeko edo jasotzeko hainbat ere horietatik kanpo gelditzen direla askotan. Zer dela eta? Jakin badakigu hori emakumeek egiten dituzten enpresak pertsona oso egitura txikiak dituztela.
Orduan, pertsona bat edo bikoak izaten direla, askotan. Orduan, enpresarako edo berrikuntzarako diru laguntzak jartzen dituzten irizpideak eta gauzak askotan esaten du, 10 langile baino gehiago, edo 50 langile baino gehiago. Orduan, gu hortan ezin gara ibili, eta azkenean Europatik etortzen diren dirua edo beste proiektu berritzaileak egiteko eta askotan kanpoan geratzen gara. Aipatu dugu, ezta, hitz egiten ari garen guztia plazaratu duzuela manifestu batean, berriki Donostian, orain legebiltzarreko alderdiekin ari zaretela honi buruz hitz egiten, ez dakit dagoeneko hasi dituzuen bilerak? Ez, gure asmoa bai da hau aurkeztea, urtarrila aldera horrekin bigarren fase horrekin jarraitzea, baina bai orain gaude baita ere, biltzen atxikimentu horiek eta horretan gaude lanean bai. Zer espero duzue dena den behin beraiekin bilduta? Zer nolako erantzunak jasotzea espero duzue? Gustatuko litzaiguke, eskaera hauek aztertzea eta mekanismoak eta tresnak aurrera eramatea emakume ekintzaileentzako prozesuak hobeagoak izateko. Eta emakume ekintzaileentzat begiratuta ere ez, haiei berezik zer esango zeniekete, buruan proiekturen bat baldin badute, baina ez baldin badira atrebitzen ez, aurrera eramatera, edo aurre iritzi guzti horiek lehen aipatu ditugunak, edo genero rolak gaindituta ez, dudatan baldin badaude, zer esango zeniekete? Gu geu ere, bagara emakume ekintzaileak, azken finean, guk badakigu askotan ezinezkoa ematen duena gero egia bihurtu daitekela, baita ere askotan behar da aurrera pausoak eman, ez guztia prest dagoenean, baizik eta guztia prest egon baino lehen, aurrera pausoak eman behar direla eta ekintzailetza hitza dela egitearen hitzaren oso antzekoa, ez da, ekitea eta egitea. Orduan oso garrantzitsua dela guk perfekzionismo hori baztertzea eta gauzak egiten hastea, naiz eta ez izan perfektuak, ez dira izan behar perfektuak. Justo enpresaren mundua bada, aurrera joan, konturatzen zarela, ze gauza aldatu behar dituzun, eta hortik bide berriak topatzen dituzula. Eta guri irakatsi digute beti izaten ikasle honak eta gauzak ondo egiten ulertzen da, eta gauzak ondo egitearen karga horrek eragiten digu, beldur gehiago izatea errakuntzarako. Justu, normalizatu behar da, normala da, gauzak probatu behar dira eta egin erabatera edo bestera, baina guk uste dugu merezi duela, zeren gauzak zure erara egiteko modu oso interesgarria da, baina baita ere, hori bakoitzak ikusi behar du, guk ez dugu bultzatzen jente guztia ekitera, emakume guztiak ekitera, hori ez da gauza, baizik eta baldin badaukazu zuk pentsatuta, behintzate zure buruaren ateak zabaltzea eta gerokoak, ez da? Jakitea prozesu bat dela. Ahalduntzea ere ekarri dezakeena, ez? Bestalde batetik. Bai, argi eta garbi. Emakumeekin egitasmoa eta mahai gainean jarritako aldarrikapen guzti hauek gaurkoan, eskerrik asko, beraz gurean izateagatik izaskun rama eta miren lauzirika plazer bat, eta honekin amaituko dugu gaurko elkarrizketa, tarte baten ostean itzuliko gara, egunero bezala solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurean izango ditugu Alaitz Argandoña eta Jon Ansa. Gero arte. Arropa ilustratua, bitziak, zeramika, eskuz margotutako zapatillak, adabakiak, posterrak, agendak, egutegiak eta beste hainbat lan aurkituko ditugu Mazokaren 8. edizioan. Marrazki eta ilustrazio azokak 40 mazokalari bilduko ditu aurten, gehienak emakumeak, eta euren lanak edizio mugatuan egindakoak hain zuzen ere ikusgai jarriko dituzte. 2019tik azoka ez da antolatu pandemiaren eraginez, eta antolatzaileek eta parte hartzaileak gogoz hartu dute aurtengo edizioa. Mazokalarien artean gehienak emakumeak dira, izan ere edizio honetako kartelak emakumeek egindakoak dira. Besteak beste, Inge Konde da aurtengo kartelaren egilea.
Depósito de Aguas, nuestro espacio para los puestos, para esos puestos expositivos que tienen las Masocalaris, que efectivamente son mayoría, porque somos mayoría en el sector y porque Masoca además hace especial incidencia y presta especial atención a contratar mujeres y a visibilizar el trabajo de las mujeres. Por eso también todos nuestros carteles también están hechos por mujeres euskaldunas y en este caso además por la apuesta de que sean ex-Masocalaris. Gainera, azokaz gain ostiraletik igandera marrazkiarekin, grafiarekin eta musikarekin lotutako jarduera osagarri asko antolatu dituzte. Hala nola tailerrak, jam sesioak, konferentziak eta abesti jolazak. Horrekin batera txikienentzako jarduera asko ere antolatu ditu Masokak. Esango digute ez zarela inor, ez dela posible eta egoteko hor, etxaiari hartu ez eskua jator, promesaren ostean miseria dator. Urtzin giratxua garaiak ere bai, zurik ez dago baina eguren onai, egunak jaten dira urrengo garen zai, hau eman digute baina ez du nahi. Entzuten alduzu, Eta edatzen ari da baina ez zarata eroriko dira zimendu zarra usteltzen ari da lingo garaietako dorra garaietan eroriko dira gaur izan nahi ditut zera besten dudan bi mondorengo dan auto bat egin du begiak elmugan itzulerako zubidenak promesaren ostean miseria dator. Entzuten alduzu kolpeka maiua, ezin da geldituaren mugimendua, maiua gugara gugan dautua, bakarrik ezin dut heldu nire eskua. Eroriko dira, zimendu zarra usteltzen ari da, lingo garaietako dorra garaietan. Eroriko dira, gaur izan nahi ditut, zera besten dudan, bi mondorengo da.
galaktikoan. Dena prestao agurra zalantza. Eta egian nabeak piztu dira. Eta dena esana dago banoa lasai. Urrengo supernova baten partikulak izango gara. Mugitzen zaren inguru usteletatik deseroso sentitzen naiz ni. Ezin dizut idatzi oraindik ez dut erantzun, da zu guzti argi duzu. Autoak ta pistola lortu dituzu, aukera ezin dugu galdu. Mila baldintzen menpe bizi zara zu, zure beldurren esklabu. Polizia atzetik badatorkigu, arren atzera ezarditu. Ez gara bonitek klai, baina izango gara gai, batuak batu gaitu. Ere baikun errekai, esan zenidan noiz bai, eta orain ez zaitut entzun. Nola esan, egin dezakegu, iria lokartzen denean. Zer esan, egin dezakegu, zazpi bala ditu kokoan. Nigandiki ezean nabiela, aurkitzen zaitut bidean. Bide okerrean bekatutik 3 minutura, hor zara gau astutzen denean. Ez gara bonitek klai, baina izango gara gai, batuak batu gaitu. Bengoz onartuko dute garena, kometa bat, argizpi bat itxuen.
Eta egunero bezala solasaldiari ekingo diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu Araitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Jonan Sare gurekin, eguerdion. Egunon. Bueno, eguneko arretagai nagusiari helduko diogu, badakizue gaurkoan Euskal Autonomia Erkidegoan hezkuntza publikoan greba eguna dutela, baita ere abenduaren 14an beste greba egun bate deitu dutela ELAK, LABek eta Estilda sindikatuek. Hain zuzen ere, hezkuntza legearen gaineko zirriborroaren aurka egiteko eta hainbat aldarrikapen plazaratzeko entzuko ditugu sindikatuen ordezkariak gaur goizean estandakoak. Harro, gure eskola delako, harro, euskalduna delako, harro, publikoa delako, harro, guztiontzat delako. Kantuan, laborategian bertxotan, ezagupenekin dantzan. Harro, gure eskola delako, harro, euskalduna delako, harro, publikoa delako, harro, guztiontzat delako. Grebaguna gaur, esan bezala, eta entzun ditugu baita ere Eusko Jaurlaritzako ordezkariak esan ez, greba prebendio bat dela, ez dutela ulertzen nola ditu duten gaurko eta abendurako greba hori oraindik ere legea ondu ez baldin bada, testua oraindik ere argitaratu baldin ez bada, ez? Zer deritzozue? Nik uste dut presionatzeko greba bat dela, ez? Hori lehenengo eta behin. Gero aldarrikatzeko gauzak badaudela. Ez dakidana ni neuk da ea data izan den egokiena batez ere irakasleentzako, ez da? Osa batzutan grebak adostu beharko ziren bai iaia ikasleekin, gurasoekin eta irakasleekin, ze batzutan nahiz eta ados egon, ez daude pres egiteko, igual lankargagatik edo dana galakoa, ez? Eta nik uste dut, igual hau ez da izan garairik onena horretarako, eta ez dakit nik zenolako jarraipena egongo den, hori ikusiko ditugu datuak. Nik uste dut, hezkuntza akordio bat dagoela, akordioa, promesa ona dela, akordio bezala, da puntu bezala, akordiotik legera dagoen fase honetan, uste dut mundu guztiak hitz egin behar duela, eta, kasu honetan, sindikatu batzuk erabaki balin badute, greba eta mobilizazio bidez bere iritzia plazaratzea, horrela da, ez? Beste gauza bada, Araitzek ondo esan duen bezala, ea greba berak espero zen eragina izango duen, zenbat jende egongo da, zenbat ez, nik uste dut ez dela hori baloratzeko, baina normaltasun barruan aurkitu behar da. Ez nik ez konpartitzen ere grebaren aurkako mezurik botatzea, beste gauza bada, edukiaz debate politiko bat egitea hori bai, ez? Baina greba eta mobilizazioak, tresna bat dira, iritzia emateko modu bada, debate publikoan gai bat kokatu nahi esateko modu legitimo bada, ez? Eta debatea egon badago, ez? Azken hilabeteotan ikusten ari garen bezala, esan bezala gaur mobilizazio eguna, greba eguna, eta entzungo ditugu orain bai ELA-LAB eta Estilazteko ordezkariak. Eta esan dezakegu, ditugun datuen arabera, 60%ak bat egin duela greba deialdiarekin. 800 eskolak osatzen dute sare publikoa, 50.000 langile sari gara, eta guretzat oso berri pozgarria da, oso jarraipen zabala da, eta badakigu jende asko etortzen ari dela ona. Bildu gara hezkuntza lege aurreproiektu honi gure kontrakotasuna azaltzeko. Zirriborro honek ez baitu egun dugun sistema publiko-pribatua gainditzen, eta horrek suposatzen duena da egun dugun arazorik hezkuntzan, dugun arazorik larriena ez duela konpontzen, segregazioa alegia. Sindikatuok ekarpenak egin dizkiogu aurkeztu zaizkigun aukera guztietan, idatziz, ahoz, publikoki eta abar. Eta hezkuntza sailaren aldetik argitaratu diren dokumentu guztietan gure eskaerak ez dira aintzat hartuak izan.
Hainbat eskaera, hainbat proposamen, hainbat da aldarrikapen esaten dutenaren arira itunean jasota egon direnak horietako batzuk, baina zirriborroan bidetik galdu omen direnak. Eta honekin lotuta atzokoan Euskal Herria Bilduk eta Lab sindikatuak ere agerraldia egin zuten hain zuzen ere ekarpenak egiteko eztabaidari ituna ona dela iruditu zaiera diote, baina zirriborroaren dagokionean atzera pausua ikusi dutela nabarmendu dute. Entzungo ditugu Arnaldo Otegi eta Garbina Aranburu. Aldaketa sakon bat behar dula, eta zentzu hortan hezkuntza akordioa abia puntu ona da beti ere Euskal Hezkuntza Sistema propiorako transizio egiteko baliagarria den heinean. Aukera baten aurrean gaudela uste dugu, eta aukera guztiek bezala, honek ere baditula bere arriskuak. Eta arrisku behinena egungo sistema duala betikotzea izango litzateke. Hezkuntza akordioak abiatu behar duen transizioaren lehen fase honek sistemaren deszentralizazioa ekarri behar du. Ikastolen antolaketa eredu komunitarioa oinarri hartuz. Ekarri behar du aukera berdintasuna eta hezkuntza eskubideen bermea, eta horretarako eskola publikoak ardatz izan behar du. Eta ekarri behar du baita ere jauzi bat euskalduntzean, laikotasunean, inklusioan eta eraldaketa pedagogikoan. Momentua da baita ere titulartasun partekatuak esperimentatzeko. Tokitasunean oinarrituz eta udalaren parte hartzearen bidez. Eztabaida honetan, naiz eta mendebaldeko 3 herrialdetan ari garen, nazio ikuspegiz jokatu behar dugu. Hortxe, atzokoan Bilduk eta Labek argitaratutako manifestu hori, hezkuntza zirriborroari, hezkuntza legeari ekarpena egitekotan, aipatu zuten, ez da, giro nahasia dagoela, gaiaren inguruan, polarizazioa ere badagoela, eta ekarpena egin nahi izan zutela. Jon, zuke nola ikusi zenuen ekarpen hori? Bueno, ondo, azkenean EH Bilduk eta Labek, nolabait, Lab da gainera gaurko grebaren deitzaileetako bat, ez da, eta EH Bildu da, hezkuntza akordioan dagoen lau alderdietako bat, ez? Beraz, iruditzen zait, debate baten gora beren erdian, biek nolabaiteko testu bateratu bat adostu ahal izatea, bakoitza bere tokitik positiboa dela. Azkenean, hezkuntza legean eguneratu egin bat, ustez dela aukera bat jarraitza horren arte ari ginen bezala, nire ustez iraganean gauza asko egin ditugu gaizki. Iruditzen zait, hezkuntza legeak, zirriborroa dagoen bezala, niri ere zait gustatzen. Baina, aterakoen legea ere zait gustatuko niri eta inori, ez? Zena, hori da, arazoa, ez? Baina, ulertzen baldin badugu, denok utzi behar dugula zerbait, egoera hobetu dadin, nolabait esateko, ikusi beharko da gero, noraino iristen garen eta noraino ez geran iristen, eta honor debatitzen jarraituko dugu. Gero daude dekretoak, gero daude gauza askor debatitu beharko direnak, ez? Baina pauso bezala, ez azkenean behar da. Ikusten dugu, Estatu Espainiorrean ze gertatzen den hezkuntzaren inguruan, ez dagoelako inoiz akordiorik erabiltzen dela beti bata besteari arpegiratzeko, eta behiran dagoen hezkuntzaren egoera, ez da? Batez ere hori aipatzea, ez? Da gauza, igual denetariko bat, aldatzen dana gobernu aldatzen denean, ez? Gustatzen zaie pila bat hori aldatzea, eta nik uste dut zoramen itxela dela, bai irakasleentzako, bai guru idazentzako, baita ikasleentzako. Inork ez daki zenolako sisteman gauden, eta orduan nik uste dut aldarrikatzea, sistema propio bat eukitzea, eta horri emotea jarraikortasun bat nik uste dute aurrera pausu bat dela. Eta ekarpenak egitea nik uste dut beti ondo dagoela, eta batez ere bultzatu behar dana da parte hartzen duten guztien parte hartzailea, ez? Eta nik uste dut hori da aldarrikatu behar dena, eta hori da guztiok nik uste dut kalera ateratzerakoan mezu hori trasladatu beharko duguna. Eztabaidak ardatz diferenteak ditu, hainbat erpin eta hainbat aldarrikapen, eta horietako bat da publikoa erdigunean ardatza izan dadila, ez? Egungo sistema dualarekin amaitzea, ez? Baina hortxe ere hainbat xehetasun, hainbat diferentzia ikusten dira gai horretan, eta atzokoan Euskal Herria Bilduk eta Labek konfluentziaren alde egin zuten, ez? Zer iruditzen zaizu irudikapen hori edo erabili duten hitz hori? Bueno, beti erabiltzen dira hitz politoie, ez? Konfluentziaren hipotesia, ez? Horrela ditzen dute, horrek gero zer esan nahi du praktikan eta realitatean, asmo bat edo norabide bat, hasteko ez da gutxi, ez? Baina, gero hori ulertu ezako modu
modu ezberdinetara, ez? Azkenean, hitz egiten ari garena da, publikoak izan behar duela ardatza, eta nuzet hori horretan ados gaudela guztiok, eta debatea sortu den artean, zer badaude, debatearen parte batzuk hor isilik daudenak, ematen du, ez dutela hitz egiten, eta bakarrik ari gara gai berdinaz hitz egiten, ez? Eta kasu honetan, publikotasun horretan, ikastolen mugimendua ordezkatzen duen mugimendu hori, horrekin zer egiten dugun. Hori, erabat privatizazioa bultzatzen dugun, esan ez, hemen ez dakazue tokirik, eta beraz, erabat privatizatu diru publiko hori jaso gabe eta horrela, edo ikastolen mugimendua bihurtzen dugun publikotasun horren beste eragile bat. Ezta? Beste eragile bat gehiago. Eta horrekin konfluentzia bat egiten da. Hori da, proposatzen ari dana, eta niri irteera ez zait txarra iruditzen, zeren duela, 30 urte, bueno, nik esango nuen gogoratzen badugu, baina hemen adinarengatik ez dugu ia inor gogoratuko, baina orduan ere esan zen, lege arekin ikastolak desagertu egingo zidela, hori esan zuen sailburuak. Nunca más se hablará de ikastolak. Bueno, ez du konpontzen errealitatea orduan. Da, bueno, nolait, irtenbide baikor bat ematea errealitate bati. Zeren gustatu edo ez, hor dago errealitate bat. Eta gero badago bukatzeko beste parte bat, bai dela eskola pribatuagoa dena, eskola religiosoa dena, eta bueno, hor dagoena, ez da, isil-isilik, ematen du gaia ez doala beraiekin, ez? Eta iruditzen, bueno, konfluentziaren konzeptuak, bueno, nik aukera bat emango nioke konzeptu horri, bentsat, eman dezagun posibilitatea, ez da? Hala, hitz ez dakizute nola ikusten duzun gaia, edo zu ikastoletan, eskoletan zabiltzala, segregazioarekin lotutako gaiak ere suposatzen da kezkatzeko modukoa dela, ez? Bai, kezkatzeko modukoa da, eta azken finean, hainbat eskubideekin gertatzen den bezala, privatizazioaren beldurra hor dago, ez? Eta nik uste dute, hezkuntza arloan lan egiten dugun, susmatzen dugula, ez? Eta batez ere ikusten dugu zen olako ondorioak dakartzan olako privatizazioa, ez? Azken finean eskubidea bihurtzen baldin baduzu negozioa, hor akabu eskubidea. Eta nik uste dute hori mahai gainean jartzea ondo dago, eta nik uste duzuk esan duzuna, ez? Azken finean askotan hori hezkuntza sisteman hitz egiten dugunean, eta segregazioa edo privatizazioari buruz hitz egiten dugunean, askoei gustatzen zaiena da ikastola mahai gainean jartzea eta besteak jartzea bigarren plano batean, ez? Batzuei ez zaie interesatzen hor esku publikoa hor sartzea. Eta nik uste dut hor dagoela gakoa baita ere. Eredu privatizatzailea ere egotzi izan diote Osakidetzari, azken berrietako bat da, ez, manifestazio egingo dutela sindikatuak basurtun bihotzeko kirurgia ixtearen aurka zuzen ere, eta sindikatuek dioten, ez, esteza bedratzatzeko elako esteza bedrak eta zatzeko inma aizkoak aipatu dute, esaterako Osakidetzaren jarrera inposatzailearen adibidea dela basurtun gertatzen ari dena, ikusiko dugu.
Bueno, hause basurtuko kirurgia dalarekin gertatzen ari dena, ez? Oraindik ere gogoan sagarduk ez dako horiek, ez? Kultura aldaketa bat beharrezkoa izango zela, horri erantzuten dio, azken mugimendu honek? Baina ez da azken mugimendua, eta ez da izango azkena, eta daramatzago ja urteak, eta gainera nirik eskatzen nagoena da, aldaketa hau, orain dela urtea, nahikotxo programatuta zegoela ematen duela, ez? Hitz egiten dugunean gu sorpresa hartzen dugu telebistatik jasotzen ditugunean olako berriak, baina hau badagoela orkestatuta edo orain dela urte asko. Hori, bihotzeko zirugiarena, nik uste dut hilabeteak daramatzalaia ostiralero ospitalean mobilizatzen eta horregatik lortu dute gelditzea, baina noski baietz, osaiek esaten dutena, bi leku dauz bihotzeko zirugia, da gurutzean eta basurton, bat izten baldin badute, itxaron zerrendak lusatuko dira, hainbat sinadura bilketa egon dira hori salatzen, zerbitzua ez da egongo bekuntza bat, bezik eta kontrakoa, sartu diren edo inbertitu diren dirutza basurtoko tresnak eta lokalak berrizteko bertan bera geldituko da, orain dela 5 urte egon ziren moldaketak, eta orduan hor gastatu zen dirua galdutzat emango da, eta nik uste dut hor lan egiten dutenek esaten baldin badute hau ez dela irtenbidea, ez dela aurrera pauso bat izango, nik uste dut kontutan hartu behar dela. Eta privatizazioaren zera dela eta sagarduen adierazpenak direla eta bai komentatzea, hemen aipatu duguna askotan, Amurren itxiera, hemen udaletxeak itxi zuen zerbitzu publikoa, ambulantziena, eta gaur edo orain dela gutxi, atera dira suhiltzaileek esanez, nola itxaron behar izan dute, igual 40 minutu, ambulantziatore arte, eta daudela sanitarioen figura, haiek aurrera eramaten, eta hau onartezina da, hainbat zerbitzu izten ari dira, bai hemen deustun egon zen gaueko zerbitzua pakena edo, eta egiten ari dena da urgentzia igual indartu, eta lehen arretarekin amaitu nahi dute, eta hori nik uste dut argi dela, eta nik uste dut gizarteok ezin dugula onartu horrelako pausoak ematea, ze gero atzera bueltatzea kostatuko zaigu pila bat, izten baldin badute zerbitzu hau, gero atzera bueltatzea oso zaila izango da. Ze batzutan esaten du, itxiko dugu eta gero aztertu egingo dugu ea zabaldu behar den, inoiz ez da hori gertatzen. Ikusten ari da, Amurren itxiera izan zen oso erabaki txarra edo, eta ez dut uste zabalduko dutenik, pakena antzeko parezido, eta honekin gauza bera gertatuko da, beraz, guazen guztiok mobilizatzera hau existeko. Gainera, alde bakarrez hartutako erabakiak, osasun sailaren partetik, sindikatu guztiak eta langile guztiak aurka izan da, aipatu dituzune argudio guzti horiek eman da, ez dakit nola ikusten duzun gaia zuke, Jon, izan ere, ez derako bakarrik, basurtun gertatzen ari dena, osasungintza lorrean, osakidetzan gertatzen ari den zerbait aspalditik datorrena, sindikatuek aspaldian salatzen dutenez, eta ez dakit honek eredu pribatura bultzatzen gaituen, nola baita? Bai, ados nago, baitzek esan dakoarekin, ez? Lehen arreta kendu nahi dute, lehen arreta publikoak kendu nahi dute, azkenean lehen arreta behar dugu, ez? Esan nahi dute guztiok behar dugu. Lehen arreta, emergentziako arreta bihurtzen baldin bada, hor badago zerbait, gaizki oso gaizki egiten ari garenat. Horrek praktikan dakarrena da, badaukanak edo ordaindu dezakenak edukiko du osasun hobe bat, osasun arreta hobe bat, eta muturreko kasuetan jende hasiko da, kentzen dugun bezala estufaren kalefazioa, osasun gintzatik kentzen hasiko da. Nik uste, badagoela jende bat, konportamenduan, ez azkenean, erabaki publikoek nahi dute herritarren konportamenduak aldatu edo horietan eragin. Eta mezu hauek danak, eragiten dute zenbait jende, gutxiago joaten hasi dela, horregatik, eske ez diat emango, edo zaila dago, edo ez, eta esaten dut, itxongo dut, edo automedikatuko naiz, edo beste soluzioak bilatuko ez, orain zertara joango naiz, hor molestatzera, ez. Eta iruditzen zait hori, oso larria dela bizikalitateari eragiten diolako, eta noski, kultura aldaketa bat bada,
baina aldaketa txarra. Eta pizkanaka barneratzen ari garen hori, ez, horrelako komentarioak entzutea, eta egunekoroan, ez, lagunak, familiarrak horrelako jarrerak izatea ikustea normala izaten ari da. Normaltzat ez dakit hartzen ari garen dagoeneko egoera. Bai, nik uste dut hori da gertatzen ari dena, ez? Lehen gainera aurpegiratzen ziguten, ez, automedikazioaren eta orain iaia bultzatzen dute, ez? Eta instituzioen gandik. Ez da gure medikoak esango diguna, inondik inora, baina instituzioen gandik mezu hori trasladatzen digute eta hori da barneratzen ari garena. En plan, bakoitzak beretzean, saiatu hori pasatzen gaixotasuna edo dana alakoa. Ni arrisko ikusten dut eta beldurra gehiago ematen diana da privatizazioak, ze azken finean jende, gero eta pobre gehiago gaude, ez, munduan, eta Euskal Herrian, eta jende horrek espaldin badauka zerbitzu publiko on bat duina, norago, ez dinot. Ze azken finean jendea nik bai entzun dut automedikazioarena, baina baita ere entzun dut jendea dagoela zera pribatutara joaten frogak eitera, ze bestera itxun egin beharko du ez dakizen bat denbora, eta, klaro, jende guztia ez deko aukera hori, ez? Eta, kentzen baldin baduzu diru parte bat horretarako, nondik kentzen ari zara, orduan, niri hori kezkatzen nau. Hortxe, hor geldituko da osasungintzaren gai hori, eta beste gai batei heldu behar diogu gaurkoan, Melillako gertakizunetara begira izan ere gaurkoan Madrilen diputatuen kongresuan ari da hitz egiten Fernando Grande Marlaska, barne ministroa, osoko bilkura dutelako, eta hain zuzen ere Melillako tragediari buruzko azalpenak eman beharko ditu, ikerketa batzorde bat badago, kolokan, horixe da eskatu dutena investidura bazkideek, ikerketa batzorde bat eratzea, hain zuzen ere, behin eta berriro ez, Grande Marlaskak estandakoak, desmontatzen ari direlako, ez? Bai direla irudiengatik, bideoengatik, ikerketengatik ere, nola ikusten ari zarete gaia? Ez dakite gaur jarraitu duzuen Marlaskak estandakoren bat? Bai, zerbait entzun diot, baina, azkenean, bihurtu diaia bihurtzen da gauza personal bat, ez? Ne uste, Marlaskak ez zuela inoz ministro izan behar, goazen gauza garbi esatera, bere iraganarengatik, eta saiatuko era azaltzen zergatik den ministroa. Eta ministroa da, bera hain zuzen ere, estatuko botere batzuek lasaitzeko. Da, gobernu horrek bidaltzen dion mezua, estatu barruan dauden indar golpista hori dana, izateko lasai, hemen dagoela uno de los vuestros, bai, zera honetan, toki honetan. Eta ero, Melillako fronteran, gezurra esan dute. Ja, badakigu gezurra dela, froga da, lehenkoan egin inarritu egon zanan eta berak erakutsi zuen, orain ja esan digute nazioarteko kazetariek, eta orain ja sinistu egin behar dugu, ez? Eta gezurra esan dute eta gezurra saltzen aritu dira. Zergatik eta zertarako, frontera hori azkenean da Europar Batasunaren frontera. Eta hor, interes asko daude jokoan, asko. Eta frontera hori zaindu egin behar da. Eta hori da, sarrera bat, horrek zerikusia dauka nazioarteko harremanetan Europar Batasunak Afrikako kontinentearekin daukan harremanarekin, Estatu Batuak eta Marokoren artean dauden akordioekin, eta hori atzean dagoena. Eta horretan, zera bertso handi horietan, inmigranten bizitzak ez dute zer balio, beraientzat. Hori atzean dagoen, orain gezurra esango dute behin eta berriro. Eta Grande Marlaskak ez du dimitituko, baldin eta tira. Ez duten ikusten argi eta garbi hauteskundea galduko dituztela horregatik edo, eta iritzi publikoak ez pentsa, zera honekin erabat eskandalizatu dagoenik, Espainian behintzat ez da, ez dute kenduko eta gezurrak esango ditu 10.000 eta ez duen guztia, zen atzean dauden interesak, dira bat, estatuan behar dela Marlaska betzalako ministro bat horre egotea, eta bigarrena, hemen hitzagetan ari garela nazioarteko politika zer ez da. Eta migratzaileen gainean, azken finean ematen duela bizitza horiek ez dutela bat ere inporta alorre politikoan. Bai, azken finean ikustu da betikoa, dira bigarren mailako pertsonak, eta holan hartzen ditugu, baina ez bakarrik politikoek, baizik nik uste dut bai gizarteok batzutan hitz egiterakoan bazuk esaten duzunaren arabera, gure helburuen arabera badago jende bat kanpoan gelditu aldana, eta eskubiderik gabe gelditu aldirenak, eta nik zuk aipatutakoa, ez dakit nik
ea norbaitek arduratuko den, edo ea ondorio baten egongo den, edo impunitate osoz gezurretan ibili direnak geldituko dela hor, sin más. Gero, badirudi edo ematen duena da, kanpotik etorritako iritziak, heldu behar dira edo garrantzitsuagoak direla hemengoak baino, zen ikuste dute bai estatu mailan, bai hainbat tokitan, jendea esaten salatzen zuen gertatutakoa, eta inork ez du zalantzan jarri beraien adierazpenak, kanpotik etorritako norbaitek esan arte edo BBC-ren aurkeztu zuenean bideoak edo dana alakoa. Niri batez ere ikusten dudana da hori, impunitate punto bat dagoela, eta horrela jarraituko dugula. Ez dakit nik nor arduratuko den, ez gezurrerak esateagatik, ze azken fina da zuk esaten duzuna. Osa, da gauza pertsonal bat eta azkenean esaten dute, klaro, eske nire kontra jo nahi duzu, ez, jendea hil dala. Ez, hil ditugu, osa, eski ja ez da hil dala. Ez, utzi dugu hiltzen, eta guztion ardura da, eta honek ondorio bat ekarri behar du, bestela, errepikatu egingo da, ez? Eta nik uste dute hor, Marokoko fronteran gertatzen dena, edo jendea ez aiola inporta, edo Sahararekin gertatu zana, jendea ez du inporta, zergatik. Ze hor arresi bat dago, eta arresi hori mantendu behar da. Ez estatuagatik, baizik eta Europako sistema mantentzeko. Eta hori oso kezkagarria da. Eta txarrena da, usten ari garela hori gertatzen. Ikusiko da aurrera ateratzen ote den ikerketa batzorde hori, eta hortik ere ondorioren bat agertuko den, baina honetan behintzat ez dirudi baikortasunik dagoenik gai honen inguruan, batez ere jakinda ere aipatu duzuen guztia. Nor den Grande Marlaska eta zenolako historia duen Euskal Herrian aski ezaguna dena ere, eta zenolako impunitatea duen baita ere. Gaiz aldatuko dugu, ez dakit nazioarteko kriptotxamponen iruzurrari buruzko berriren bat jaso duzuen. Bueno, gu ez gaitu zeharrapatu iruzur horretan. Ez daudete barruan behintzat. Bueno, da esaitua hartzeko modukoa bada behintzat, ez? Bai, azken finean, nik ez dekot ez da biznik, nahi zapor bat jaia horrekin orduan, ez dekot arazorik, baina horretaz hitz egiterakoan, ni iruditzen zait, rollo zientzia fikzion edolakoa izango baritzen moduan, ez dut ikusten gardentasunik, ez dut ikusten arau esparretetik, esparruan daudenik, orduan dira gauza batzuk, hor munduan hiltzen direnak, eta olako krak dagoenean, gelditzen naiz apur bat, ez dakit, realitatetik kanpo ikusten ditute. Txarrena da, badagoela pertsona beti badagoela hor sartuta, baina nik uste dut hori youtuberretatik jendea esaten duela, orain da momentua erosteko edo ez dakiz zer. Eta badago jende bat igual kasu egiten duena, eta pena ematen diz, azken finean gertatzen ari dena da, segurazki jende pobre galduko duela bere dirua bolako gauzetaz. Ez dugu ulertzen, eta normala ez ulertzen, oso kontraintuitiboa da, ez da pixkat kapitalismoak tarteka, ez hori da kapitalismoaren, ez horako espekulazio fiktizio bat, non dirua sartu ateratzen den, irabazten den, galtzen den, eta ez dauka nolabait bizitza normalarekin edo lotura hondirik, ez? Gure bizitza normalean badakigu dirua gutxora bera zertarako dan, eta nola manejatzen dan, baina kapitalismoa tarteka sortzen ditu horrelako burbuila, txollo bezala saltzen dizkizutena, gero pikutara joaten direnak, eta ez daukalako, ia esango nuke ez daukalako zentzurik ere, ez, horrek. Eta, ni bentsat, oraingo horretan ez nez erori. Oso imperfektoa gera, baina ez ditugu sinisten horrelako zerak saltzen dizkigutenan ez ditugu erosten. Eta gainera, zer gertatzen baldin bada, norenkana joan alzara? Osa, nork arduratzen? Regulazio aldetik, hori, ez, bai. Ez, ematen dudala gauza bat dagoela hor, espazioan. Nahiko urrun ikusi daitekeen gauza da, baina pentsatzen duguna baino gertuago daukago, esan dugun bain zuzen ere nazioarteko iruzur bat azaleratu da egunotan, kriptotxamponekin lotuta 200.000 biktima baino gehiago eragin dituena, Europan bakarrik, Alemania, Italia eta Espainian berezik, Euskal Herrian ere badira batzuk, eta era berean egunotan ere kriptotxamponen sektore osoa dardarkar jarri duen beste albiste bat izan dugu, bi plataforma handiek porrot egin dutelako, ez da? Baina bien bitartean, esan bezala kaltetuak ari dira, beraien dirua saiatzen berreskuratzen, eta gai honek berriro ere lehen lerrora ekarri du, ez, kriptotxamponen
iruzurra edo kriptotxamponen munduan zerote dagoen. Gaiari heltzeko bat egingo dugu Inigo Morete kazetariarekin, bera da blockchain teknologian aditua, kriptotxamponen atzean dagoen teknologia horretan, eta berak emango dizkigu gakoetako batzuk. Inigo, kaixo, eguerdion? Kaixo, arratsaldeon leire. Bueno, zer ari da gertatzen kriptotxamponekin? Bueno, kriptotxamponak hiru hitzetan esan da, moneta digital dezentralizatuak dira, ez? Eta hauek, hamarkada bat baino gehiago daramatzate jada gure artean, 2008 urtetik, ez? Baina azken urteetan eta azken asteetan handitu da gehien bere euspea, batez ere, pandemian, 2020-2021 urtean, jende guztia zizalako beraietan hitz egiten, ez? Eta hauek, moneta baten funtzionatzen dute, modu erabat digitalean, eta hitz guztietan metodo kriptografikoak erabiltzen dituzte, finantzea transakzioak ziurtatzeko, edo unitate berrien sorrera kontrolatzeko, ez? Beraz, kriptotxamponak, txampon digital, más o menos, alternatiba dezentralizatu bezala aritzazkegu. Eta zer esan nahi dugu dezentralizatu hitzarekin? Esan nahi duguna da, moneta hauek ez dituela zerbitzu edo enpresa bakar batek kontrolatzen. Ez dago banku edo gobernu zentral bat bertan, baizik eta dira nodo guztiak, nodo desberdinak, bertan dauden pertsona desberdinak kontrolatzen dituenak, ez? Eta zer ari da gertatzen azken aste hauetan? Oso galdera zaila da, informazio asko dagolako honen inguruan, baina, esan beharra dago beti polemikaz, ez? Inguratuta egon diren arren, azken asteak erabateko hondamendia izaten ari dira kriptoarloan, ez? FTX, kriptomoneten plataforma estatu batuarra, munduko 5 edo 3 handinetako batek, porrot egin duela adierazi du ofizialki, eta likidezia arazoi egotzita, ez? Eta zer eragin duen hau denak? FTX-eren porrotak, kriptomoneten merkatuak azken egunetan izan dituen galerak sakondu ditu, kriptomonetek balioak galtzen jarraitzen dute egunero, eta FTX-eri, exchange handinetakoa, lotutako plataformak porrot egiten ari dira, ez? Azken adibidea, BlockFi izan da, eragin asko zukala arlo honetan, ez? Eta eragiten duen guztia, milioik erabiltzaileek diru guztia galtzen ari dira, eta zeinek daki zer gertatuko den, ez? Baina ez hemendik urte batzuetara, ez hilabete batzuetara, edo aste batzuetara, baizik eta zer gertatuko den egun batzuetara, bihar, gaur, edo 2 ordu barru, ez? Oso galdera zaila da, informazio asko dago, eta batzutan horrelako informazio askorekin, eta hainbeste interes daude horatzean, oso zaila dela jakitea zehatz-mehatz zer gertatzen ari den, ez? Submundu bat bezala ere esan dezakegu badela, ez? Kriptotxamponen hau, opazitate handikoa, azaldu duzun bezalaxe, eta horrelako iruzurrek eguneroko ogia, ez? Bihurtu dira, ez da gauza berria, egia da gertatu dena azken egunotan, bai izan dela nazioarteko ekintza orkestatu bat, baina etengabe hasten ari den gauza bat da, ez da? Eta jendea bitartean dirua galtzen ari dela, ikusten ari garen bezala. Bai, zalantzari gabe, ez? Oso galdera ona da, baina oso komplexu aldi berean erantzuteko, ez? Bertara, kriptoarloan oso proiektu indartsuak daude, ez? Hala nola, Bitcoin edo Ethereum, dala, jende askok ezagutzen dituen proiektu handiak. Eta hauek oraindik, nire ustez gutxieneko, sinesgarritasuna eduki dezakete, hain handiak direlako, ez? Egia da, biek burtsako balio handia galdu dutela. Bitcoinek duela urte bete, aurreko azaroan, $70,000 balio izan zuen, eta orain, horitzu bertan begiratuet, $17,000 bera dago, ez? Aldaketa oso handia da bakarrik urte batean gertatzeko, ez? Egia da Bitcoin bezalako txamponek diru asko irabazarazi dietela pertsona askori. Baina ere esan behar da, eta gauzak horrela esan behar dira, galarazi ere egin dute, ez? Zalantzari gabe, espekulazioa, lehen osan dezuten bezala, gai zerrendan egon da, eta inbertitzaileek uste zuten Bitcoin $100,000 balio izango zuela. Hori esaten zen duela urte bete. Ez, Bitcoin $100,000 iritsiko da. Eta oraintxe bertan ikusten ari gara $17,000 bera dagoela, orduan esan dezakegu, iaia porrot egiten ari dela ere, ez, proiektu handi honek. Hori bai, proiektu handiei erreparatzen badiegu, itxaropena edo zalantza tarte izan dezakegu oraindik, ez? Adibidez, futbolera ikusten baldin badugu, Barça eta Madrid, 3 partida galtzen baldin batuzte, berdin zaizu. Badakizulako urrengo batean irabaziko utela, ez? Baina beste proiektu batzuk, beste kriptotxampon batzuk, eguneko oso luze batean, erabateko iruzurra izan dira, ez? Eta gauzak horrela esan behar dira. Kriptomoneten boomean, duela urte bete, duela 2 urte, ia egunero, balio berriak ateratzen ziren merkatura. Eta dirua lortu ondoren, hauek,
kriptomoneda egiten zutenak itxi eta desagertu egiten ziren. Edo gero kriptomoneda hori ez zeukan inungo balorerik. Ez zeukan inungo praktikarik, ez zenun ezer ez egin. Bitcoinekin eta Ethereumekin aldituzu gauzak egin. Baina beste askorekin ezin dezu ezer ez egin, ez? Eta jendeak erosten jarraitzen du. Esaten dutelako, lehen osean dutela bezala, youtuberrak, tiktoken, eta bar, esaten dutelako eros egin behar dela, ez? Hori bai, denborak serioak eta sendoak izan zitezkeela ziruditen beste proiektu batzuk, balorea zukatenak ere desagertuz joan dira, ez? Orduan, esan dezakegu oso merkatu komplexua dela, ez? Zer esan ideten? Mundu komplexua dela, eta esango nuke oso jende gutxik, benetan, oso jende gutxik, ulertzen duela, eunean, hauen funtzionamendua, ez? Merkatuan nola funtzionatzen duen, kriptomonetek nola funtzionatzen dute, orduan, zer gomendatzen dut? Iruzur hauetan ez sartzeko, informatzea gomendatzen dut, baina horietan inbertitzea kontuz handiz hartu beharreko arriskua dela uste dut ere, ez? Mezu horrekin edituko gara, Inigo Morete, eskerrik asko gurean izatagatik. Zuri. Eskapatzen zait guztiz. Baina guztiz. Horrekin jokatzen dute ere, ez? Espekulazioan oinarritutako proiektu bat dela, ez? Eta de hecho, badira espezializatutako ikastaro batzuk, brokerrak deitzen dira horiek bultzatzen dituztenak, eta esaten dizute ez, nola inbertitu behar duzun, dirua irabazteko, ez? Eta noski, sartzen zara burbuila horretan, eta gero espekulazioaren eraginez, eta iruzurren eraginez, ikusten duzu zure burua barne bilduta, ez? Mundu honetan, eta Inigok esan duen bezala, ez? Gehienak iruzurrak direla, eta oso jende gutxi irabazten duela azkenean dirua horrelakoekin, ez? Eta horlakoetan, entzuten duzunean hori Katar edo horlako zen, jendea hitz egin du hori kriptomonedaz, eta horlako gauzetaz, eta jendea aberatsa galtzen bali modu bere milioiak hor, berdin dit. Baina hori, TikTokean edo horlako sare sozialetan jendea azten baldin bada bultzatzen horlako kontsumo bat, hori bai da arriskutsua, gainera izango da gauza bat oso erreza jolasteko, ez? Azken finean, esan genuen bezala, hori apostuak egitearena gero eta errezago baldin badago, horretan inbertitzea segurazki izango da super erreza, eta orduan diru guztia galduko duzu, entaki. Bueno, nik ez dut zer egingo Inigo Moreterik galdetu gabe. Asko gozatzen zait, eman duen gaur asko ikasi dut, berari esker nigo batzen du, garai batean, jubilatuek da nola seliotan inbertitzen zuten guatzen forum filateliko eta hori guztia. Neri hori gogorarazten dit, urrutiraz esaten ditzen, erosi hau, gero saltzeko eta har. Hala ere jende askok dirua galdu baldin badu da, batzuk asko irabazi dutelako. Horanik, jakineko nuken ordan asko irabazi duen hori, ezta? Eta agian, legeak zerbait egin beharko luke horren inguruan. Iruzurra lapurketa badelako. Gero utzune legal bat dagoelako ere... Lingo batean, ez? Dagoela ematen du, en plan... Ez dago araututa, eta noski gero gertatzen direnak, baina egia da, ez? Gazteen artean batez ere asko bultzatzen ari dela hau, youtuber, tiktoker eta famatuen aldetik, ez da? Baina ez zuik gazteen artean, ikusi dugu azken iruzur handiaren biktima izan direla ere adinekoak, esaterako, ez? Profila oso desberdinak, eta azken finean ez muinean zer dago, ez? Prekarietatea, dirua lortu nahi hori, ez? Esperantza hori, ez? Diru erreza, eta... Nik uste dut krisi garaietan olakoak areagotzen da, hori apostuarena eta olako inbertsio arrarok. Bueno, utziko dugu hemen gaia, eta beste lerroburu bat ere gaurkoan, atzokoa zen berria, hain zuzen Plateruena itzuliko delako, datorren urtetik aurrera, xetasun guztiak jarraian. Udalak Durangoko eta Euskal Herriko kulturgintzaren aldeko apustu argia egiten du. Eta horregaitik, Plateruenaren eskaintza soziala eta kulturala bere gain hartzen ditu. Horregaitik, Plateruena Durangoko udalaren kultur baliabide eta proiektu izatera pasatzen da. Gabonetan, programazio xume bat egingo dugu, eta martxotik aurrera hasiko da Plateruenaren ibilbide berria. Martxoaren 3tik aurrera hain zuzen ben. Durango gozo bizitza kultural aberatsa dauka, eta guzti horiek kultur mailan presente egotea gustatuko litzaiguke. Beraien iritziak entzun, jaso, baina baita parte hartzeko ere. Zenbat eta kultur mai sendoagoa,
Orduan eta etorkizun oparoagoa izango du Plateruenak aro berrian. Pandemiak ekarritako etenaldiaren ostean, ezta, eta arrazoi ekonomikoak tarteko bueltatuko da, nola hartu duzue berria? Bikain, ni joaten nintzen, bai. Ezagit, Durangoko azokarako egongo dan, ni badaukate ja parrandatxo eta erosketa, noski, eta ondoren parrandatxo plan bat, eta esango dizut zer moduz dagoen. Baina notizia bikaina, gaina eredu aldetik ere. Horrelako kultur ekimen batek gizartea egiten du, komunitatea sortzen du, bizitza ematen du, beste konsumo eredu batzuk elkarrekin egiten direnak eta sustatzen ditu, iruditzen hori dela bidea, eta bide, zentro komertzialen bide hori edo bide bakoitza bakarri bere etxean egon beharrean, horrelako zerek proiektuek sortzen egiten dute herria azkenean, ez? Bai, oso positibo hartzekoa da. Azken finean da, zuk esan duzuna, ez? Da, kulturgune, elkargune, euskalgunea, bebai, ez? Nik uste dut zaila izango dela hori mantentzea irizpideak eta bebai ekonomikoki, ez? Oreka bat mantentzeko hori beti da oso zaila olako gunetan, ez? Eta positibota hartzen dute publikoa izatea, baina betikoa, ez, etekinak daudenean privatizazioa dago, eta gero inbertsioa egiterakoan beti dago publikoa edo, ez, instituzioek hor babestu behar dena, babesteko, eta kasu honetan ikustu dut hau babestu egin beharko dugula, eta gauza beran ikustu dut Durangoko azokarako zabaldu egingo dute, irakurri egin dut, hasi que hor ikusiko dugu elkar. Publiko komunitario edo pribatu, ez, eredu hori, hainbat esparrutan ikusten ari gara euskal gizartean, ez, nola dikotomia hori gailentzen den askotan. Bai, eta horren atzean oso debate ideologiko interesgarria dago, zer da publikoa, estatuarena dena publikoa da, norena da estatu bat, norena da administrazio bat, ez gera Periklesen demokrazian bizi, ez, Atenasen, eta horren guztiona, hor daude debateak, gizartearen papera zein izan behar duen, auzo elkarten paperak zein izan behar duen demokrazia batean, bakarrik administrazio, bakarrik funtzionarioak diren, benetan publikotasuna eskatzen dutenak, zerratik herri ekimen kultural bat zerratik ez da publikoa, edo noraino da publikoa eta noraino ez. Nik uste, debate hori lasai eta patxadan eginda oso debate interesgarria dela. Arazoa batzuetan, interes konkretu batzuk sartzen direla tartean eta debatea pixka korapilatu egiten zaizkigula, baina nik garbi daukat horrelako kultura eredu bat, udaletxearena izan, edo herritar kultur talde batena zen, Plateruena sortu zuenean, Durango erdia jarri zuen dirua, esan zen oso herriko, nik ezautzen dut dirua biltzen eta bilizan jendeaz, edo gaztetxe bat horeretan, gazte garaian, gogoratzen naiz, gaztetxe bat montatu genuen, fabrikaban parte hartu zuen 100 gaztek eta horri pribatua deitzea, eta antolatzen genituen kontzertuak, eta sarrerak kobratzen genuen, gaztetxearentzat diru ateratzeko eta eredu, publikotasun ereduak askorako eman dezake, eta bazarati ez hitzegin behintzat horri buruz, ez? Guztiz ados, nik uste dute batez ere da parte hartzea, ez? Nik uste dut jendearen parte hartzea ezin hobea da, gaina etekin ikaragarriak atera aldira, eta nik uste dut hemen hori egingo dutela, ez, kultur mahai bat osatuko dutela, hainbat agente ezberdineki, eta nik uste dut hortik doa bidea, baina gauza guztietan bezala, nik uste dut hainbat gaiei buruz hitz egin dugu, eta nik uste dut bultzatzen baldin bada hor lan egiten duten parte hartzea, hobekuntza bat ikusiko genukela. Herritarren bultzadarekin, ez? Hasiera batean Plateruena eta gero zer izeneko dinamikarekin eta gero prozesu parte hartzaile batekin berreskuratuko da Plateruena, esan bezala martxoaren 3an irekiko ditu batek, baina aurretik Durangoko azokan, nola ez? Eta Gabonetan ere egingo dute ekitaldiren bat. Eta Durangoko azokaz nahi baduzu hitz egingo dugu gero ere, baina lehen korrikako irudiak jaso ditugu, ikusiko ditugu, izan ere dagoeneko 4 hamarkada baino gehiago igaro direlako korrika sortu zen. Lehenengo korrika zen hura. Eta denontza zen, abentura izugarri bat, nola aterako zen, Euskal Herri guztian, herriz herri, eta deno gorrola gamintzan. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari, bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari.
Batzu dira euskaldunak besteak euskaldun gai, hizkuntzaren jatorria ez duguna galdu nahi. Odoletik baino hortik gara gehiago anai, guk ere bai, zuk ere bai, esan euskarari bai. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari, Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Zelako irudiak, ez da? Bai. Hemen ere gainera azaltzen da, ez? Mensua galdu zela, bidean, lehenengo korrika horretan. Zelako marroia. Denetik gertatu zen, ez? Orduan ez zuten sare sozialak eta zaukago emesteko informaziorik ez. Informaziorik ez. Baina, Murizaren ahotsa entzute beti da, atsegina. Bai, argi dago. Dena den ikusi dugu, ez da? Nola baiteko antzeko osasunak oraingoarekin, baina desberdintasun batzuk ere, ez? Nolako egiten txalekorik ez, baina paper batekin hemen jarrita, ala moduz, ez? Zer nolako bilakara izan duen denak. Bai, eta ez dakit, beti da polita, ez? Ikustea olako, zaintzinakoa irudiak eta holan. Eta nik uste dute beti gogoratuko dudala, noiz hasi zen, ze, karo, ni jaio nintzen 1980an, eta Euskal etxera joaten baldin mazete hor dago escape room, ies gela bat, eta gelditu data horrekin ze agertzen da. Beitu, adi egongo gara. Hori xe, hemen utziko. Korrika jaio zinen, esan daiteke. Korrika jaio zinen, bai. Ez naiz oso kirolari, baina bai. Bueno, ala Izargandoña eta Jon Ansa, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik eta orduetatik aurrera, eguneko albiste nagusiak Karolina Suarez lankidaren eskutik ondizan.